Inauterietako hastian dago kokatuta, egun bakoitza da olako kapitulu txiki batzu dazka, eta lehenbiziko goien parranda batazio eta goizen esnatzean nian hildako bat dago, eta behak hildako horren belarri bat dakat horren, ez dago goratzen parrandan gutxo horrela zer egin duen. Ez dago gotzen agar beha izan den edo ez, baina bere sekretu, esango nioke sekretu bat baino gehiago ditu. Eta torero zifrazota gertzea baita ere, horretik jarri dago, azalman. Eta, beha, pixat ikerketa horrek bultzatzen du, ez? Zein noten nun, ez? Nik hiloten nun edo zabantzarrak. Sekretua pixianak, jokatu nahi izan dugu irakurleak gure neurrean, desbelatzen gauza batzuk. Ez da olako persona ezberdina, nik uste saiatu gala pixka gutako eozein, berekin islatu lehikeen personaje bat, ez? Elkarrekoak komentatu ziguten ideikan baute gendun, zara azaleako, eta Berto Larrita gure koarrilekoa zaruzko dana, esan genituen, beha jarrutea baitare arkaskitekin eta hola, eta ideikan baute zagan, eta bere liburuan azalak ere behakin izan ditu Berto Larrita. Eta eta guztu honak, eta horren behak atazitzen argazkitea koarrileko beste batei, Unai Muñozei, eta mozorrotuta gure protagonista gertzean bezala, zeakin toreruan muntera bat egin eta hola, eta gero horren argazki horren gainean dago pixkat marrazkia egin da bezala. Eta guri ilusio egin digu, koarrilakoak egitea, eta koarrilakoan behan argazki jatatzea, eta gero koarrilakoa feitan pixkat eskojo nolako horre. Inauterietan kokatu dugu, novela beltz badalako, baina nola bai nahi ginen izatea novela beltz mozorrotu bat, edo novela beltza mozorro gende joan liburu bat. Zer da novela beltz bat, baina benetan gure inspirazioa dugu benetan egin izan zen liburu ganberro bat idatzi, liburu bat ondo pasatzeko. Pelikula Amerikan honetan da, alkoholakin problemak izan dituen expolizia horrelako bat agertzea, gure uniberso txikian jarri dugu, argitaletxeatean lan dituen bat, eta bertako taberna jotea txikitu batzuk hartzea bertako jendeekin, eta Jon Alonso Camembert helburu liburua da oso presente liburuan, zita guztiak eta pixka bat horrekin ditugu, ze protagonista behar irakurtzen nahi da Camembert helburu, eta liburuaren izenburuare hortik hartu dugu.